Herritarrek urte luzeetan egindako lanari esker gaudelako gaur hemen. Zorionak guztioi, zuen ahaleginari esker posible izan delako alkatetzara iristea. Eskerrak ere, estatuaren inposizioz gure lekuan egon ezin izan duzuen ehunka pasaitarrei. Zuek egindakoak, zuek bizitakoak, zuek marraztutakoak ekarri gaitu hona. Zorionak herri honen alde egindako lanagatik. Ez da ezerezean gerituko, hitza ematen dugu. Pozez gainezka eta ardura oso hartzen dugu pasaitarren mandatua eta prest gaude ardura honi behar bezala erantzuteko. Herritarrek emandako zereginari helduko diogu, eta aldaketa politiko, soziala eta instituzionala hitzetatik ekintzetara eramateko hitza ematen dugu. Lehentasunezko erronka hemen eta Euskal Herria osoan egoera demokratikoa lortzea izango da, eta horri begira lan egingo du udal honek. Guztion eskubide zibil eta politikoak onartuak izan daitezen. Gure udala herri honen normalkuntza politikoan lehen mailako eragilea izango da, eta gure ekarpena egingo dugu zabaldutako aukera historikoa gauzatzeko helburuarekin eta gaur behar puntekin ukitzen ari garen konponbidea etorkizuneko Euskal Herria eraikitzeko oinarria izan dadin. Honekin batera, gure herria herritarrekin batera eraikitzen jarraitzea izango da gure erronka. Elkarlanean, errespetuan oinarritzen den elkarlanean eta erabakitzen duguna errespetatua izan dadin lanean arituko gara. Herri indartsu eta dinamikoa dugu Pasaia. Urteetan egoera latzetan zaildua. Hortik ikasitakoa etorkizuna eraikitzen jarraitzeko erabiliko dugu. Herritar aktiboak nahi ditugu. Gure herria nolakoa izango den erabakiko dutenak. Hori erazteko, horri bidea egiteko, konpromisoarekin hasiko gara lanean. Egindako bideari jarraipena emango diogu. Dei egiten dugu, gaurko osaketa udalbatzarra honetan, zinegotzi guztiak konpromiso horretara bildu zaitezten. Gure herriko gazteekin, hirugarren adinekoekin, kultura eta kirol elkarteekin, herrigintzan eta auzolanean aritzeko prest dauden guztiekin egin dezagun bidea. Guztiontzat zabalik izango dira udal honen ateak eta gure eskuak. Bukatzeko, gaurko egunean hasten dugun ibilbide honetan, konpromisoaren eta parte hartze kolektiboaren osagaiak ezinbestekoak izango zaizkigu, emaitzak benetan emankorrak izan daitezen. Hori da, eskatzen dizuedana. Zuek ere murgil zaitezkela. Besterik gabe, mila esker eta zorionak guztioi.